Ia, ze esaten dira zon. Ba, gastatu xamarra daudela. Ertzetatik batez ere, taldatzeko gara edukazula. Batez ere, ezkerra eskubikin, hau dexete gastatu dago bat, bestia baino. Baina ez berdina da, hankaba besteakiko. Eta horrez esan, kanpoan zapaltzen dudala? Ba, kasu honetan, gu ditzen duguna, oina nola sartzen da, txoki hori aurpoak egiten duena, batez ere, kanpotik egiten duzu. Baina jarraitzen badugu ikusten, eta zu kanpotik jarraitzen, hemen barrutik gehiago zapaltzen duzu. Eta nire iritziz, ezkerren, desgaste handiko badago eskubikoa baino. Zabudan, nire ibilkera zelako da? Hola, puxaba... Kasu honetan, opoa supinazio batean gango litzateke, eta gero askotan konpensatzeko pronazio badago. Dituko du supinadore batzea, normala baino gehiago bada. Baina denok egiten dugu supinatu eta pronatu pixka, eta ez dugu aztu behar. Supinatu eta pronatu denok, pronatu da... Kanporak... Kanporak egiten badugu, supinadorea geha. Normala baino gehiago egiten badugu. Eta horrela ikusi behar dugu askota, gure tibiak, gure belaunak, batze horreka daukaten bat bestekin. Nola zapaltzen den ere, ez geha supinazio baten gatuko, agero pronazio baten bukatzen da askotan. Isten. Isten, hori da. Konpensazio bat ez geha denok kantokin ibiltzen jongo. Orduan guk askotan, pauso bat behatzen dugunen, behatuko dugu hiru fasetan. Orpoa, oinaren erdi partea, eta propulsioa, irteera dana. Eta horren arabera sartzen geha, horreka mantentzen, kanpora joten bada, euskarri bajazten. Barrura joten bada, beste euskarria. Baina, oin bakoitzak eskatzen duenaren arabera. Oda, ni dauka bietatik puxiat. Bai, baina gehiago kanpo kaletik, ni esango nuke barro kaletik baino. Baina horretako ikusin barra daukau, zure oina nolakoa dan, nolako arkoa daukezun, eta horretik aurre esango izut. Ba, ze komen izaizun. Eta horrein behiratuko jazu? Bai, guazen behiratzea. Guazen hemen gainen jartzen, lehen da bezikusiko dugu ze arko daukezun, da nolako oina daukezun. Bale? Ia hemen goraka, hori da. Oso ondo. Lehen da bezikusiko duguna da arkoa. Arkoa oso normala dezu. Arkoak hiru diferentziatzen dira. Planoa izan dezake, laua, arko normala, praktikamente zure esan dezakeguna, eta oinak arko asko daukanen, hankakabua. Pertsona bat ez dugu baloratuko bakarri zutik ikusten. Gero ikusi behar dugu oinez, eta ikusi behar dugu zertarako etortzen den, ez? Ba, bere, jakimina zen den. Oin hemen jarriko gira. Hanka batu behin eta beste hanka hemen. Eta ikusiko dugu, kristalan ikusten nahi ginena, ordenagailu baten bitartez, eta zehatzago, presioa, non egiten duzun gehiago, eta ikusiko. Zerar zapaltzen dudan, ezta? Hori da, hori da. Hau dugu plataforma da presiora, ikusiko dugu, ba, nola zapaltzen duzun gehiago bat edo beste. Eskuak askatuta jarri, geldi-geldi aurrea begira, hori da. Eta bitarten ordena horrea kaptatuko du, 10 segundo horrela, eh? Oinaren arrastoa. Ba, dago zu pixka kaua, hori esplikatuko izut, eh? Zatikan, zapaltzen duzu bataz ere ezkerreko hau aurren eta atzian. Hemen erdi parer ez duzer zapaltzen. Eskubikoa bai. Hau da, hor ikusten dugu kontaktu bat bada hola, baina hemen ikusten dugu horreztok kontaktu horrek ez daukala presio gehiagi. Ordu naskotan da euskarri bat behar du horrek. Azalera gehi, ondigo bat ema zapaltzeko. Ordu, oina esan egun bezala, oinak aukiditzazke. Arko gehiago, normala edo planoa. Hemen hasiera baten, kristalan ikusi dugu nahiko normala zela. Baina plataformaren gainean jarritea gero ikusten dugu batez ere ezkerreko aldea, oina pixka bat normala baina arko altu godukela, pixka bat kabogoa dela. Hori ez da zertxerra, baina kabo izateak azalera gutxigo zapaltzen duzu. Eta hor dut, pronazio edo supinazioa beti errexagoa ikusi daiteke ahonditu dela, inestabilidade ahondiko bada olako. Orduan, oinaren jokaera azkar oinan, eta eskubiko oinan askotan ezberdinak izaten dira. Oin zintan martxan jarriko dugu, lehen da bizi oinez. Lehen da bizi oinez jarriko dugu poliki-poliki, eta gero pixka bat horreka azkarxio. Alaren egin interesatzen dira hori da, pixkat ikustea, zure oinan hanka horrek zen mugimen dukan. Hoi da, hoi da. Venga, jak horrek hasi barrezu pixka bat, aurreatu, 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 pausoa pixkat, aurreatu gehiago. Pauso handigoa, pauso handigoa. Heldu eskupo azkare. Ezkarrakoa gehiago gute zaizu, baizka barrua. Ah, bai? Bai. Taloia sartzen deunean, orpoa sartzen denen, ez urrezko plantillaik, ez munduko zapatilla hobenaik, beti desgastea zuk erabakiko dezu nun dihungo da. Zu botako dezu oina. Plantilla batek dauka eragina, behin lurrarekin kontaktu egiten duzunean. Guk hanka nola botatzen deun, hanka nola sartzen da lurren, ba, oiztu guk erabakitzen, hau airean dihua. Orduan, desgastea beti joango da kanpotikan. Plantillan, helburua da, behin zapatzen duzunen, pixua jartzen duzunen, hor daukazu euskarri bat. Eta horzuk, behin supinatzuten gero taloia, pixka bat egiten duzu poronatu. Eta batez ere, ezkerreko oina. Pixka bat gehiago gutez duzu, beste oina baino. Neurrira egindako goz bat, beti... Neurrira egindako oinetakoak, erubatea komeni da. Bai, eta oinetakoa neurrian honestian iten, komeni da neurrira eukitzea plantilla bat, oin bakoitzean esateko, eta gero zuri dagokizun oinetako on bat aukeratzea. Nik aholkatuko nizun, zure helburua maratoia aurre egitea balin bada,
maratoi batea iristeko eta lesioren posibilitatea jaisteko plantilla batzuk hartzea. Eta behin plantillak eginda, zapatilla dendara jotea, beti zapatilla neutro bat hartzea. Eta maratoi baten aurrera esan duen bezala, ia bi horietako olgatuko nituzke. Bat, rodaje luzetako, eta beste egun batzutako, ba, ariketa ba, finagoak egin behar diaren, ba, bai seriak, edo beste ariketa mota batzuk, ba, zerbait harinagoan nahi batzu erabiliteke. Baina harinak inbakarrek ezin zaitezke galitu, maratoi batei aurri iteko. Ordu nora, ingo dugu neurriak hartu. Altxa pixka bat hau, bai. Hau da, ondartzen egun bat inoen. Molde bat. Horza zaloko dut. Eta hauen, ikusi deunarekin nola zapaltzen duzun estatikan, dinamikan, eta esan didazun, zure oinaren preokupazioen arabera, diseinatuko dugu plantilla bat korrika egiteko. Bai? Ba, listo, está, Iona. Ba, listo. Deituko egin dazue, hemen dikazte betera dituko dugu, eta hortik aurre, basiko japiskanak aprobatzen, abertzen buzuak izun. Dani, arki. Hori da. Venga, eskerrik asko. Agur.